Nizte dut hori izan dela nire akatsik handiena eta hori manga kostatu egin zait. Bizkat berandu hasi naiz nire manga eta besteak aprobetxetu egin dute eta irabazi egin dute manga. Nizte dut hori, olatu hori ondo egingo banu, nizte dut pasea izango nuela. Baina, birritan pentsatu izan dut noiz gora joan eta batzutan birritan pentsatzen duzunean gauzak ez dira ondo ateratzen. Beraz, hori izan da nire akatsa eta bestei ondo joan zaie, holakoa da txapelketa. Noski ez dela nahiko nuen emaitza, baina ez dut zoriona da nesken maila gero taltuago da eta gero zailagoa dela lehen rondatik pasatzea. Baina, kasu honetan ezin izan dut ronda honetatik pasatu eta aurrengorako. Orain aukera hor nago challenger postuetan, orain ja ni gitxi egin dezaket bertara joateko, bakarrik esperao nire kontrinkanteak ezain ondo egitea eta plaza lortzea. Nizte dut hori, snapperren, profaranzean, Hawaien lehiatzea eta aukera izatea munduko berenekin egoteko nizte dut hori oso oportunitate polita dela eta gainera hori, guztion ametsa dela zetean egotea eta horrek olimpiadarako plaza ematea ere. Zorte hon eta aurrera gertatzen. Eskerrik asko. Primeran, zuek nahi?